Kaixo basurto, euskara peto-petoan eta zuzen-zuzenean hemen duzue gaurko irratsaioa. Gaur 2021 urtarrilaren 29a da, ostirala beraz ostiraleko kanta jarriko dugu. Gaur euria izango dugu egun osoan, zehar eguna laitzeko lehengo mailako ikasleak ikasi dute kanta, dinosaurien kanta jarriko dugu. Koronabirusa dela eta egun hauetan ezin izango gara Bilbotik irten. Jarraian zoriona urte betetzen duzte deni. 2 urteko Jon, 5 urteko Gizami, 3. mailako Xavier, 4. mailako Victor eta Angel, 5. mailako Aizea, 6. mailako Asier. Asmakizunaren erantzuna zugea izan zen. Aste honetako irabazlea 6. mailako Laura izan da. Zuzende bitxatik pasa opariaren bila. Lehenengo zikloko ikasleak aurko asmakizuna prestatu dute. Egonari. Erantzun baldin badakizu sartu atezaintzan dagoen bostantzan eta azteko zonketan parte hartuko duzu. Ez astu zure izena bizena idaztea.
Eta besterik gabe egun ona izan eta bihar arte.